Bueno, gaur Larraulen festak hasiko ie, txupinazu bota horretik indarrak hartzi ona izatea. Ze moz dihue aurru azkari hau? Gaur bero ondilekin, baina gero atxalian ingo dugu txupinazua, aurten peliojo xepe berri jaukagu, eta gero zazpiterritan ingo dugu txupinazua. Eta guain egon dia bazkaltzen, goitzian joku batzuk inda gero, eta illa egun ume juntatu dia bazkaltzen, eta danak. Ondo pasatzen ari atzerre? Ze menu egotea aur guztientzako, Larrauneko aur guztientzako? Larraulkoa bakarrik ez dia Larraulkoak eta beraien lagunak eta lehen guzuk eta daneti dago hemen. Eta aurretik itzateiek makarroi batzuk, gero oliasko pixkat eta orain danak elatuakin daudeia. Eta hau noiztik enitea, hau urte askotako tradizioa, ala oin dala gutxikoa? Urte asko da mazkigu hau egiten. Egun bat jartzen dugu beti umentzako eta egun guztian egoten dira ekintzak umentzako. Gargoitzen jolasak eta gero arratsaldean bazkalota gero antzerkia eta gero gorritiko animalik izango dituzte.